Eskerrik asko entzutearren enator umorea laiz. Jende aurrean hau aitortzea lotxak eragotzi dit maiz. Agian zuen laguntzarekin ibili ninteke garaiz. Zuen arteko asko bezala politiko manoa naiz. Tratamendu bat jarraiki, ez dut irteten etxetik kanpo. Ez telebista ez egunkari, ez da baidei ere planto. Bateko lako ateratzen du besteak berriz alako. Masaile zurra dantzan da bilkitz ohartu naizenerako. Erdilolasa askabidea horixe zen hasieran. Gazte garaiko lehen lerroak manifetan eta greban. Gaur pegatina, bihar mitina ta ikurrina bezperan. Bat edo beste beti zeo zer manifatzeko aukeran. Gerora hasi nintzen sentitzen urduri triste arraro. Abstinentziak jotako zenbat ni baino askoz txarrago. Han edo hemen kolokatzea modan zegoen lehenago. Ta gaur egun lauko kolokatu ezkara askoz gehiago. Legez kanpoko zaletasuntzak dute gurean onbaiten. Ta gogorrena kanpaina da zer ez dugun guk egiten. Papela bila trapitxeoan behar izan dugu irten. Azkenerako zer sartu dugun ere ez dugu jakiten. Politikak bai, ona ez dakit hobea izan zitekenak. Eragin ditu gure artean horren besteko problemak. Asko baitira lagunak batzuk oso jatorrak gehienak. Kartzelara eta azkeneraino ere eroaten dituenak. Ta orain berriz nahi omen dute ni bergizarteratzea. Metodo ona hartu dezadan ta lagunak salatzea. Baina hoiek ez dira niretzat, badut neure PH-a. Kontsumo arduratsua nahi dut, ez desintoxikatzea. Hoize zen dena uzten ari naiz, tunel iluna argitruk. Menpekotasun hau baliatu, ez dezan hainbeste kaikuk. Dogma bigunak, dogma gogorrak, denak defendatzen ditut. Dogma guztien legeztatzea eta buru jabetza nahi dut. Dogma guztien legeztatzea eta buru jabetza nahi dut. Dogma guztien legeztatzea eta buru jabetza nahi dut. Dogma guztien